Kaixo, buen dena bezemoz. Bueno, nintzian naiz bai, eta gaurko bideoan umeentza pinarritutako zirkuito bat proposatuko dizuek, bai? Zirkuito hau bost kosta jokiko ditu, bale? Eta hauekin, motrizioa dero dian lantzeko ariketa batzuk, bale? Zestatu ditu, bai? Beno esan detena, bost ariketa diferente modira. Adire, zitrenen guan. Zitrenen guanako, zapatia batzuk behar ditugu, bale? Eta hauekin, horiekara eta koordinazio lantzak jungo behar eta gure dugu. Adire, nik hemen etxian barra batzu bazkar, bai? Horren horren erreferentzia duta, oina, bat abertzen aurrean jarriko ditut, eta bi eskuak erabiliz, bale? Lehen bizit, nena zute eskubiakin, bale? Iurnea eta erkarrekin azkar bat abertzen aurrean jarrika, bau, noren zapatia bakariko, eh? Bai, berriro, pauso batu gaurraka, bi oina gari ekarrekin taldela, ezkerreko besoarekin, gauza bere ingoetan, bale? Eta eskubikoarekin bestiako. Bai? Ola xe, onean egitxe. Bale? Bai? Beita burutera egitxe nahizela. Burutera hiloko naiz. Eta fetxe ingo naiz. Oin izango da, lehenengo posta. Migarrena, salto batzuk lan dugu ditugu, bale? Nik hemen toaia bat jarri ez, zene bat zute. Bai, makien bat jarri edo soka. Bai, goza da, salto dinartu dura. Sei salto, hemen dikak bukera nioko nire. Bale? Biak mitin batera. Bat, bi, iru, zau, bost, eta sei. Bale? Hau izan maitzateke, bigarren posta. Iru. Nik hemen, txingatzen ditugu, bale? Poltsak hartuko ditugu, kakoitzian bi esne botella sartu ditut, bale? Pixua pixkat egiteko. Eta, maineri buelta behar denango ditut, olaxe, eh? Bai? Olaxe. Poltsak hemen utziko ditut, eta gire hemen, bale, bremo egitarako, komuneko papereko zei roi udazkar, bale? Ba, apurraren, ertz batetikan, bezera, lateralki despazatzen dugu naiz, roi oskutan hartu, eta men, ertz batean dutzukoek. Merzia, eskutiatzen hartu, eta azkerrakin gutzi. Bale, hala, roi guztikin, hemen dorre bat egin hartu. Bale? Venga, braxe. Eta behin. Bai, roi guztiak hemen, oza dorre egin darakakulak. Azkeneko egitera pasako behar. Bai? Ontzi bat hartuko, eh? Ontzi bako itzian. Bale? Lautako jazkar. Bai? Alfondan ertzean jarriko naiz, eta horretu zizute ontzi txukioa. Bat, tampoiak. Baiatu gana izena da, ontzi txukioetan sartzea. Bale? Alik eta gehienin asaiatu gana izartzea. Bai? Behin, eta gure guzti. Jorki dutu da. Berriro. Zirkuitua jarraituz. Asierako posiziora gungo nintzateke. Eta, hiru aliz egingo genuke, bale? Horregatik handezkar hemen gero hiru ontzin jarrita. Bakoitza lautako jazkara. Hiru aliz, jaukitek zera. Gauza botatzeko. Bale? Ega, guain zuek ikusi ezazuten. Nola dikuan zirkitua, asiko gara. Bai, zapatia izutan dezkatela. Horeka mantentzen gungo naiz. Bale? Bide zuekin, bale? Ibusuak lan duzere. Matian, eskubiak bizatzen ezapatia, besteak inezkerakik. Horazio. Bale, egitzen ez, zapatia emintzen bai, eta bain, gore joko naiz, eta fetxingo naiz. Bigaren goza. Nien, bat, bi, iru, zau, goz, eta sei. Venga, kotxak hartu ditu, baina di, buelta bat egon modi gau. Bale, hemen utzi, eta hauen, akumaren bat egin jale bat egin abestera. Desplazamendu bat egin abestera gartzinez, bale? Roi bat, jale bat egin abestera mutuko ditu. Eskubiak gartu, ezkerra zien utzi. Kontuz ere, dorri hazi dozi ere. Bale? Behin, ontsia dela, ontsia tartuko, eh? Ontsia negazute hor dutzi. Eta, tarpea eta hortu ditu, bale? Ontsia sartu. Bai, tarpea negazute hemen onduan dutzi eta berriro. Gaztela hartu, eskerrak inartu, eskubiak inutzi bain. Eskerrak inartu, eskubiak inutzi. Bai, buelta hartu nahez berriko.
hortzak hartu. Venga. Baiari, buelta jango dira. Venga, tamen dutuko ditu. Baina, mazarita. Bat. Bi. Iru. Tau. Bost. Eta sei. Tau, bere gehiago naiz. Matien, eskuntatik jori mazate, urren otxandan bueltakoan ezkerak din, eh? Iarka lantzeko, eh? Eta gaur hori kalantzatzen gobe, hori eta koordinazio lantzatzen gobe, eh? Bale? Venga, animo. Konzentratu da hemen, eh? Bale? Berriro, bigarren buelta ingo dut horrein, eh? Ikuste bali mazute zapatia hartzearen eta izan egite zaizuela. Vale? Ahora yo con esa que sube, ¿vale? Zapatilla gabe de esa que sube. Zer ikusi. Venga, para un barrito. Venga, esta era por eso aquí. Me sube aquí, ¿verdad? Escubia aquí, me sube aquí. Venga, ánimo, mirar vuelta a la abuela ya. Venga, escubia aquí, yo con eso, ¿vale? Eta eskubiak egin, jetxi. Baina, toalien ez dira aldean jorgen naiz, eta saituak bat. Lau, bost, eta zei. Baina, pulsak hartu gutxut. Boita. Bale, oso ondo. Baina, baina, zutu dut. Eta baina, baina, duz dago mentu bat ero gai. Venga, oso ondo, ánimo! Venga, bigarren dira duntzi hartuko dut orain. Bezkien minutiko, eh? Kabeze lau bako idazkat, vale? Aher honuan gire izan zintu dut. Bueno, bengoan bi, berriro, huelta. Venga, ya vuelta y tiene que ir a la tortuga de un honekin.
Erroxa dirudi, baina pixanaka puntxazuek bilotzen jute dian behin, Venga, puntxak hartuko ditu. Buelta maiari. Zuek hartulatu hemen poltsan, Zenbateko pixua berri izakezuten, bale? Venga, eta sartuak. Zoai egikundu gabe, Lau. Bost. Eta sei. Ezkerreko hanka gora. Eskubia gora. Ezkerra bera. Eskubia bera. Zapatiek hartuko ditu. Venga, eta horiek amanten du. Aurrera gantua. Listo! Hai? Hauz izan da dena. Bueno, neko kompletua izan da zirkuitua, bale? Espera gustatu izana, bale? Eta ideia batzuko hartu gara mitzatzen zuen, oso ondo, bai? Venga, ba, animo bat, mugitu etxian. Agur!